belaunaldi artekotasunaz ari garenean zertaz ari gara? Hitz egiten dugunean uste dut orain testuinguru zahartzaro prozesu testuinguru hontan askotan hitz egiten da nagusi eta gazten elkar arteko harremanak sustatzea, sendotzea eta zabaltzea. Baina ni pentsatzen dut bizitzan hori gauza, natural bat ere da, belaunen arteko bizi elkarri bizitza. Zakit, Eba. Bai, nik ere hala uste dut, nik uste dut bizitza holakoxea da, adin tarte desberdinetako pertsonak, espazioa konpartitzen ditugu, eta orduan nire ustez da, belaunaldi desberdinen arteko pertsonak zerbait konpartitzen dutenean, edo gauzak aldatzen dituzte, edo bata bestearen gane ikasten dute, baina batez ere nik uste dut, nik indarra jarriko nuke harremanetan. Eta ez dela elkarrekin egotea bakarrik koinziditzea tokietan da, intentzioa jartzea eta atentzioa jartzea harremanetan. Eta nire ustez, Anek aipatzen zuen testuinguru honetan, nik harremanetan pentsatzen dutenean, beti pentsatzen dut harreman horien atzean edo sustatu nahi diren, edo balorean jarri nahi diren harreman horietan ze baloreak sustatu edo ze baloretan oinarritzen da. Eta nire ustez horretan horizontaltasuna, hartu emana, jaso eta eman, iruditzen zait ere horretan ere autonomia, baino aldi berean interdependentzia. Niretzat baloren historia harremanak eta lantzen ditugunean edo horretan intentzioa jartzen dugunean eta kasu honetan belaunaldi desberdinen arteko, personen arteko harreman horietan, balorena niretzat oso importantea. Ze harremanak alde batera joan daitezke edo bestera. Eta horregatik, niretzat importantea da hori. Ados. Ni horaz, azpimarratuko nuke zuk esan desun gauza bate balore bat eta da, denon interdependentia garela, Porque asko dago gizilotan gazteentako tokiak, nagusientzako tokiak, gurasoentzako tokiak, eta ni uste hori, ohartzea denon bata bestearen beharra daukagula, eta beste bateokin bizitkidetza sustatu behar dugula. Eta niretzat horretan erronka handia daukagu. Ze gaur egun, familitan harreman hori oraindik modu natural batean ematen da, eta nik uste gainera oso aberatsa dela, baino gure hiri eta herrietan daukagu dena oso fragmentatuta, espazio adina, gauza asko markatzen ditu, beste elementu batzuk bezala. Orduan, hirietan nik uste dut eta herrietan erronka handia daukagula, ze gaztelekuak, haurtxokoak, adineko zentruak, eskaintza hau ez dakiz adin tarterako eta horrek ez du laguntzen. Eta badakigu, nik uste dut konstienteak izan behar dugula ere ez dela idealizatu behar. Ze interes edo egoera desberdinak daudenean, batzutak ere gatazka sortu daitezke. Baina horiek kudeatu egin behar dira. Eta bizitzaren beste parte bada, ez? Hoize baietz. Nola lagundu dezakegu gazten eta helduen arteko harremanak elkarra berazgarri izan daitezen? Hortan ari ginean, izan aipatu denean baloretan, baina, pentsatzen dut lehenengo elkar ezagutu behar gerela. Bizi behar gara bata besteen onduan eta bata besteen elkar bizitzen, Eta gero partekatzen, interesak, partekatzen, pisten interesak edo helburuak, gauza haman komunak, topatzen. Eta gero baita ezagutza zabaltzen nagusien gazten eta gazten nagusiengan. Hor ezagutza bakoitza dituena, asko ni oraindik gaude lanean, eta ez adinekoak izan. Eta hor oso, ni egunero bizitzen dut hori gazteekin, junior, deitzen diotenak, nire onduan jarri date bat, hau zuretako da, nola niretako da, mesedez. Neri izugarri gustatzen zait, lan testuinguruan
jende gazteagokin, eta ni baino urte gehiago ditunarekin ere lan egitea beti ikasten da. Eta niretzat, claro, abia puntua segun zein da zure abia puntua, baina niretzat desberdinekin egotea beti aberasgarria da. Bai. Beti aberazten da. Orduan nire ustez, adintarte desberdinen arteko harreman horiek beti aberasgarriak dira, nire ustez, eta bai bultzatzeko nik uste anek esan du, iruditzen zait beharrak edo nahiak edo interes komunen inguruan artikulatu daitezkela, eta interes komun horiek asko izan daitezke. Gure hirietan, ni Donostian ikusten dut, bastakit, aldaketa klimatikoaren inguruan badaude gazteak, eta baita ere mugitzen ari eta antolatzen ari diren adineko personak, edo etxe bizitza gaietan, edo kulturan, edo euskeran, edo, bueno, lehenko gunean kororekin komentatzen nuen, adibidez, feminismo mundu horretan, zer nolako konplizidade eta aliantzak daude adin desberdinetako emakumen artean, nola gazteak rekonozitzen duten nun gauden, hor nik uste dut interes, beharrak, desioen inguruan artikulatu daitezkela elkarrekin egoteko espazio eta momentuak. Erderaz esaten da pixkat ekintza komunitarioan, espacios de relación recurrente. Eta nire ustez, espazio eta testu inguru horiek bideratzen direnean, eta eguneroko bizitzan ematen direnean, la cosa fluye. Nire ustez. Eta beste gauza importante bat iruditzen zait. Askotan, belaunaldien artekotasunaz hitz egiten dugunean, muturreko belaunaldietaz hitz egiten dugu. Eta nire ustez hor, tartean dauden edo gauden edo belaunaldiak ere rola handia daukate muturreko horiek gertuago sentitzeko. Nik uste dut ez dela bakarrik muturreko kontu bat. Hor beste klabe batzuk ere nik uste dut lagungarriak izan daitezkenak kontutan izan beharko genituzkela. Ados nago, gainera, elkarbizitza honetan ere muturretakoak askotan errezago izaten da, umitxoak ez, aitona amona bezalako ez badute ez, baina ni uste erronka dago batez ere hor tarte hortan, ez? 30-ko izatea modu despektibo batean, ez dakit nun baita, nagusi zahar atxu honek, ez? Hor dago normalean egia, hor dago estudioa gehiago. Bai, nik uste hori ere landu beharreko zerbait da, eta da elkarren errekonozimentua. Ezin dezu bestearekin ezer egin, ez badezu rekonozitzen bestearen balioa, besteak egin dezakela ekarpena, bestearengan ikasi dezakezula, eta hori, landu beharreko zerbait badala, iruditzen zait. Zahartzea ez da onartzen hurbiltzen den arte. Ez alginateke bizitza osoan zehar prestatzen aritu behar? Dudari gabe, zahartzaroa ez da zerbait isolatua, da bizitzaren parte bat. Eta orduan, ez dakit, bizi etapa bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta bizi behar da, baina baita ere, askotan prestatzen dugu hurrengoa, ez? Aurra gaude geranean, nerabe gaztea garenean, pentsatzen dugu gure heldu bizitza nola egin nahi dugun. Helduak garenean ere, pentsatzen beharko dugu, zahartzen jungo gehala, eta nolako bizitza nahi dugu. Orduan nire ustez, ez da zerbait isolatua, harremana du bizitzaren beste etapekin, eta niretzat, gaur egun, hain bizitza luzeekin, eta trajektoriain luzeekin, gure bizitza edo bizi proiektua rebisatzen joan behar dugu. Ze gaur egun zentzua ematen diona, bastakit berdintzait, 20 urte ditudanean, nire bizitza zentzua daukaden, nire bizi proiektua hontan dago, baina igual ez, 40 urtekin aldatuko da, 60 urtekin igual aldatuko da, eta 80 urtekin aldatuko da. Orduan, nire ustez hor badaukagu erronka potente bat, eta bizi
bizi bete bat eraman ahal izateko, ohitun behar geha hori jun behar degula errebisatzen, eta ez da bakarrik ardura individual bat, gure gizarteak ere horretan lagundu beharko ligukela iruditzen zaitu. Ni esan behar nuen, ez dakit, ez nagoela añado zahartzeaz dela onartzen iritsi arte. Ni uste postasun bada zahartza iristea. Ni pentsatzen dut menpekotasunari beldurra dagoela. O bueno, beldurra edo respeto dagoela, ez? Dakarrena batzutan zahartzea, ez? Ez hainbeste zahar, bueno, pertsona batzuk igual beti nahi dute gazteak izan, eta horregaitik egiten dituzte astokeri horiek, operazioak eta bar, baina ni pentsatzen dut postasun badala zahar izatea iristea. Gertatzen dena da igual, ez geha ohartzen gaztean garenian nola prestatu behar geha. Osea, nire esan, hitz egiten danean gaur egun, nola esaten da, zahartzaro osasuntxua, izateko, ohiturak hartu behar dituzu lehendik, eta hori igual ohartzen zea beranduago, adibidez, ni errein dut urte askotan, eta sin más, esatea, ni uste ez dela ohartzen, ni uste bakigu iritsiko garela, eta orduan, erronka da jabetzea hortaz, eta hobeto bizitzeko naiz eta zaharra izan, menpekotasun hori alde batean, ahalbideratzeko neurri batean, behar ditugula batzutan igual, ez dugu nahi aldaketak sortaraztea guregan, baina interesgarriak dira, ez dakit kirol gehiago egin, edo iristea zahartzaro garaietara, alden hobenean, ez? Ni uste onartzen dala, ez? Nik uste gero eta gehiago onartzen dala, eta gainera nik erabat ados nago zurekin, pusgarria da, bestela alternatibatzen da. Baina oraindik ere, eta nik uste aldatzen ari dela, baina oraindik ere gaztara doa gailurra, eta gero ja da, beraka. Eta nik uste zenbait gauzetan, segurazki kapazidade galtzen dira, baina beste zenbaitetan irabazi egiten dela. Orduan, nire ustez hor badago gizartean gaztetasunaren ideologizio idealizatu indala irutzen zait, eta hor badago zer lan egin horren inguruan ere ustez, oraindik. Asko aurreratu da, zeren ja ereduna, pertsona edo emakume gizonezko nagusien ereduak ere gero eta gehiago. Baina, hasi berria da, hori esan behar da ere bai. Eta da hori, tamaina gero eta handiagoa, karo. Eratik handiagoa, ez? Hor ere badago beste kontu bat, ez dela berdin sartzea emakumea izan da edo gizonezkoa izan da, Hor nik uste dut emakumezkoak badaukagula beste motxila bat, eta kendu beharrekoa. Ez da berdina. Ez da onartzen berdin. Gizarteak ez du onartzen berdin, eta batzutan guk ere, rueda horretan sartzen geha, eta horretan ere arreta jarri behar dela irutzen zaitu. Baina, ados gaude ez, bizitza osoan zehar prestatu behar garela. Eta bizitzaren parte bada, eta pozgarria da iristea. Eta ikusten dituzunean, hori, 80, gaur egun ikusten dian bezala, 80, 85, 80 urte dituzten personak eta bizitzeko gogoa duten personak, hori altxor bada. Beraientzat eta bere inguruan dauden persona guztientzat ere, eta gizartearentzat orokorrean. Guztiz ados.